Grabatzen ari garen unean gaueko 11:57 igaro diren honetan, Artolak eta Salaberrik Larrazabal eta Imazen aurka Logroñoko Adarra pilotalekuan jokatu duten San Mateo torneoko baikoren adarreko aurre kanporaketaren analisia egingo dugu. Larrazabal eta Imaziren favorito, baina Artolak eta Salaberrik pronostikoak erabat hausi dituzte. 22 eta 11 irabazi diete Gipuzkoarrak eta Fuenmaiortarrak, eta horren ondorioz saria beste bi norgehiagoka gutxienez jokatzea izango da. Benetan, bat ere espero ez genuen gidoia izan du norgehiagokak, batetik errepasatu egingo dugu apur bat udan zehar nola ibili diren lau pilotariak, gaur baitzuten bere lehen norgehiagoka, kontua kontu, lehen partidan, lehen partida ez, Iñaki Artola, Masterserik kanpoan geratu da, Gasteizko finala jokatu zuen, baina gainontzean Mastersean ere arazo batzuekin ibili zen, batez ere azken zati horretan, eta horren ondorioz etenalditxo bat egin behar izan zuen. Ruben Salaberri gehien bat lehen partidak jokatzen egonda orain artean, eta hau izan da bere lehen torneo handia, eta benetan gero esango dugu, baina ikusi da oso ongi baliatu duela eman dioten aukera. Iker Larrazabalek Mastersean partida batzuk jokatu zituen, orokorrean bestela lehen partidak jokatzen ibili da, eta Ander Imazek maila oso ona erakutsi du udan zehar. Gaurkoan ere ezin da esan gaizki ibili denik, ez baitu pilotari galdu, baina gero esango ditugu apur bat zeintzuk izan diren norgehiagokaren faktoreak eta abar, kontua kontu orain hemendikan kanpo geratu ostean, erabat fokua Masterseko final erdi horietan jarrita izango du, Zabalarekin batera partida oso garrantzitsua jokatuko baitute Nafarroarenan Artola Altuna eta Iztuetaren aurka. Partidari dagokionez hasieran Artola eta Salaberri egurrean hasi dira, batez ere Iñaki Artola. Sekulako hasiera eman dio norgehiagokari, batez ere oso ongi ikusi du zein zen bere funtzioa gaurko partida honetan, kasu honetan berak atera behar izan ditu babak heltzetik, hori bazekien, eta oso ongi egin du funtzio hori. Benetan, hasieratik berak eramandu aginte makila, aurrean hartzen zituen pilotak ederki atzeratzen zituen, bestela Larrazabali oso ongi jokatzen zion, eta Amurrioarra batez ere partida hasiera horretan nahiko galduta ikusi dugu. Horren ondorioz, 4-1 aurreratu dira, gerora pixkanaka Larrazabal eta Imazek ere errekuperatu dute euren maila. Iker Larrazabal aurrean abagune batzuk izaten hasira, ez behar bada garbiak, Imazek ere ez duelako nagusitasun nabarmenik erakutsi inondik inora ere, eta hori egin batean Ruben Salaberriren meritua ere izan da, baina hor Imazek ezin zuenean dominatu, Larrazabal saiatzen zen aurrean txokoan, boleaz batez ere, ez bere arma nagusia hori da, boleaz batez ere sekulako abiadura ematen diolako, eta hor saiatu denean eraginkortasun apur bat eduki du, kontua kontu Artola oso ongi aritu da beste behin ere defentsan, eta hor bederatzinakora arte edo partida oso berdinduta joan da, baina hortikan aurrera Artolak eta Salaberrik monologo bat egin dute, 12 eta 9 emaitzarekin iritsi dira lehen etenaldira. Larrazabal eta Imaz etzeuden gaizki esaten ari gara, Ander Imaz oso ongi jokatzen ari zen, Iker Larrazabalek ere tanto batzuk amaituak zituen, baina Iñaki Artolak egin duen lehen zatia ikeragarria izan da, beldurra bazegoen, egin batean bigarren zatia luzea ez ote zitzaien egingo, egia da hor ere eduki dutela partidako fase bat, bitantu zatzetik joan direna, Salaberrik pilota garbi bat galdu du, eta hor kontzentrazioa mantentzea ezinbestekoa zen gorrientzat, baina hori egin dute. Artolak ofizio handiko partida jokatu du, esaten ari gara behin eta berriz, baina 12 eta 9 horretatik aurrera gero 11 eta 12 gerturatu dira,
bazirudien pixkanaka Larrazabal eta Imazek partida berdinduko zutela, baina guztiz aurkakoa gertatu da. Iñaki Artola berriz ere sekulako freskotasunarekin jokatzen hasi da, aurrean Larrazabal erabat defentsan eduki du, atzean Ander Imaz asko behartu dute bai Artolak eta bai Salaberrik, eta hainbatean esan daiteke Ruben Salaberrik bizkarra askotan erakutsi diola Iñaki Ander Imazi, eta horren ondorioz 22 eta 11 arte zuzenean joan dira. Benetan ikeragarria izan da Artolak eta Salaberrik lortu duten balentria gaurkoan, batez ere Iñaki Artolaren partidagatik ofizio handia erakutsi duelako, testu inguru nahiko zail batean partida oso garrantzitsua atera duelako, eta atzean Ruben Salaberrik sekulako laguntza eman dio Aleiarrari, eta horren ondorioz, orain saria beste 2 partida gehiago jokatzea izango da. Bihar Ezkurdiak eta Martijak Dario eta Rezustaren aurka jokatuko duten norgehiagokaren analisia egingo dugu, baina bihar baita ere norgehiagoka horren ostean, igande goizean, kasu honetan, bideo bat grabatuko dugu, non jada 2 multzoetako 3 eta 3 bikoteak, A multzoko 3 bikoteak eta B multzoko 3 bikoteak, jada finkatuta daudenean, torneoaren analisi orokor bat egingo dugu aurrekari moduan, eta pronostikoaren oski emango dugu. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.